duzue? Ni zen ikusten dut. Zer? Lan egitea. Nik uste dut horretan, irakasle gehiago daudela. Eta ez da depostua. Ni horretik, ni seguruenik ingo naiz ikastera. Horretik ez dakit, Zer hizkuntzaren bat edo? Ni ez dakit masterren bat edo bestera, beste espezialitate bat egitera. Azken finean, lehen eskuntzako edo eskuntzako gradu batekin bakarrik, ez goaz, inora. Bueno, baina, formalizio segi jarretu barko dugu eta azken finean, horrekin bakarrik. Baina, listena sartzeko, eske beraz eta ikasketa gehiagoekin, orduan eta aukera gehiago dazkazu, gora gotzate listetan. Eta beste lan postu bat egiteko, adez, pribatu batean, egiteko, esperientzia falta zaigu. Bai, praktika dazka baino, hori nora dikoa, inora ez. Horregatik. Azkenan, bi aukera dazkagu. Edo lanik gabean, edo ikasten jarraitu. Bueno, edo, ez dakit, akademia mokoa sortu baino. Hori egiteko zaila. Ni aldetik, ikasten jarraitu nahi. Hauza da, ez dakit dara, oraindik distantzia, distantzia egitea. Ez presentzia, bai. Ez dakit nola funtzionatzen duen, oraindik edo nun baitera joan. Hori nire ikusten dut. Nik ere berdinean ikusten pixka bat oso zaila izango dela lanean hastea. Eta gure kurrikuluma bereago bete beharko dugula edo azkenean esperientzia hartzeko oso beharrezkoa dela nonbait lan egin behar duzu eta oraintxe bertan gauden bezala nik uste oso zaila dut fagula, formatzen jarriko barko dugu, bestela abadu batekin ez gara zinioa. Edo master bat, edo praktika voluntariak nonbaiten, edo ezakit zer bilatu gara dugu. Eta gero, belakideen kontua, nola ikusten dezute izango dela beraiko jarrera edo. Egongo beha kontaktuan denokin, batzuekin bakarrik. Nik uste denokin zet segura. Eta bore artean, igual kontaktuan mantendu daiteke. Baina, gaur egun daukagun kontaktu bera, nik uste ez dara mantendu. Baina, horregatik, bakoitza toki bat dira gaitu madikoa kanpora edo. Bueno, ez dakigu zer gertatuko dira. Baina, nola mantendu genezake hori? Kaixo, zer modu, telefono batekin. WhatsApparekin edo ezakit. Orduak daude, baina, azkenean, bakoitzak toki batera bat madikoa, ja ez dugu elkarri ikusiko, eta bituta daude egunero ikusiko. Bueno, egunero ez, baina... Bai, egunero. Nik uste dut, azkenen bazein nahizta nahi ez pixkanera galtzen direla. Segur egon garela jaltzeko, edo noizeika, baina... Gaur egon gauden bezala egotea da, sila ezin ez. Nik uste talde txikietan bai mantenduko dela kontaktu hori, ez? Gure artean adibidez, eta Rakelekin eziketa bereziak egiten ari dena, nik uste kontaktu hori mantenduko dela, baina besteekin zaila izango dela. Eta ni ara ere uste dut, gure artean ere kontaktu hori aldatu ingo dela. Uste dut ez, badazik aldatu ingo dela. Beti ara gertatzen da. Pasain ditugu, ikastola, unibatxero batak esparkiari nun. Eta azkenean, ze kontaktu gelditzen zaigun jende horrekin. Batzu gure laguna dira, betiko laguna. Baina gero, pentsatuz gero, betiko jendearekin, jende gehienarekin, ni gutxinez ez daukara kontakturik. Kontakturik baldu egiten delako, baina igual hasieran Bai, hori da. mantendu zela, baina denbora bat oso ondoren. Kontaktua dagoela horretik beroa esan dezake, baina bero joaten da gozten eta nik uste... Azken finean ere, unibertsitateari dagokionez, ere irakaslearekin galduko dugu kontaktu hori, ez? Apurtuko da, azken finean, relazio guztiak apurtuko dira. Bai ikasleekin, bai osagerakideekin, eta bai irakasleekin ere. Bai, irakasleekin zio. Orduan, aldatuko da guztiz. Zik ez jorean diko WhatsAppenik edo. Bai. Baina hori baina azkenean ez dut nahi, porque... Posible da, nahi izan arren, batzutan ez dago denborarik.
Nik uste dut jende erdu asko. Azkenean, beraien familia sortza dute. Beraien, semara badazkate, lana. Eta zen nik uste ditut. Bai, igual, lan egitera jun, arratsaldean aurrekin egon, lotara jun, goizean, berriz ere, lan era, semara bekin, eta azkenean zirkulu bat osatzen dira. Eta batzutan, bai, igual lagunak mantentu egiten dituzu. Baina, jaz dituzu astero ikusten. Bai, oso noiz behin ikusten dituzu. Bueno, igual, berta egiteke, baitere, semara bat izatea, beste adina berdinekoa izatea, eta, bueno, aprobetxatzea, hori, alabiak, parkera jun edo izan, bai. Eta elkarrekin nolakiko, baina, gehienetan, nik uste dut, ez dela erlazioak mantentzen jendearen artean. Baina, eta berdina hartatuko zen. Ziklo horretan jartzen gara dako danak, osea, da beti bide berdina eta ez gara hortik atera nahi, nik uste. Oso zaila da. Azkenean zu, zaila baina nahi izango bagenu. Gure artean izatean duzu erlazioa, baina nahi baduzu izan adibidez, erlazioa, batxillermoan ezagutu zen dituenekin. DBH-en ezagutu zen dituenekin. Nik adibidez batxillermoko... Azkenean, denekin izatea da ez nizko. Denekin ez, baina adibidez batxillermoko 3 ikaslekin badauka eta horrezi hori ez, eta batzutan noiz behin da, geratzen gara, kafe bat hartzen dugu, adibidez larmaten egon ginen. Orduan, nik uste nahi izan ez gero pixka esfortzu batekin, ez denekin baino... Zer gotu, hilabetean behin? Bueno, baina... Edo, normalean gutxiago. Hilabetean behina da... Bueno, baina jada zerbait ez? Bai, baina kontaktu osoa galtzea, harreman ez izan dut nire derekin, azkenean ez da egin debesa, baina... Horain dugun kontaktu ez dugu izan. Gaitzeko hau eta zupentsa, bakoitza kanpora egiten nahi duela. Osa, ikasten jarraitu nahi duela. Imaginatu, zu edo ni edo inigo kanpora egiten dela ikastera, eta baki moment lan egitea oso zail dela. Baina, kanpoan argitzen dugula lana, edo kanpoan argitzen garela bizitzera. Osa, kontaktu hori mantentzea, ia ezin ezkoa da. Eta bai, honetortzen zara, baina oso denbora gutxeak gaztu. Honetortzen bat gutxeak zara, zagi bisitana, zer bat. Eta ze ondori ateratzen dezute edo ezagit. Alda daiteke zeo zer, unibertsitateari dagoenez edo guri dagoenez ezagit. Nik graz naiz, izan dugun esperientziarekin eta harremanarekin, eta noski horrein betxaten dut, gero jarraituko dugula izaten. Ez hainbeste, baina bai kontaktua, espero gutara izatea, baina baina ez duzitez, oso zaila dela hori aurrera eramatera. Ez dakit, ikusiko dugu denborarekin, saiatuko gara. Saiatu bat ez. Ni ara uste. Eta ni horren froga adibidez, ni praktika dauzkau. Zenbatetan itzen dugu praktiketan elkarrekin. Gutxi. Ni horrekin ez dakit behin itzen nun. Bai. Eta zurekin, gehiagotan bai baina ez da elkar ikusi, adibidez. Ez hori, eta Donostian bizirera, bera bizira berak, baina berdu Donostian eta Eta ez da elkar ikusi. Ni hori, etorkizunaren isla moduko bat ez da ikusten. Bai, arrazoi dukazan. Bueno, maite praktiketan zaudenean badakizu gero berri ikusiko duzula, eta berri eta bazara geratzen ez duzu ikusiko. Baina, ala ere, hori praktiketan egon arren eta jakin gero berriz ere ikusiko duzula eta ni ez dut esfortza egin jakin geratzeko. Eta zuek ez da ere, azkenan bai, itzen dugu telefonoz, baina... Hor geratu da. Eta etorkizunean hori gertatuko da. Igual, ez gara ez ditzuliko, igual nahi izan bilerak lehitezke. Baina bakoitzak bere bidea hartuko du.